¿Os suena la palabra Euskara al día? Seguro que últimamente la habéis escuchado mucho. Hoy nos hemos reunido con estos euskaltzales del Valle de Aranguren y con su técnica de euskera para que nos expliquen con todo detalle en qué consiste Euskara al día. Azaroaren 23tik, abenduaren 3 eginen den kanpaina bat da. Abenduaren 3an guztiok dakigun bezala euskararen eguna da eta egun hori baliatuz 11 eguneko ibilbide luze bat eginen da. Euskaraldia 11 eguneko entrenamendu bada. Euskararen erabilera areagotzea helburu duen entrenamendu bat. Euskaraldiak duen helburua ditugun hizkuntz aurreiritziak desaktibatzea da. Elkarrizketa elebidun batean gaudenean, gure parekoak erderaz erantzuten baldin badigu, joera izaten dugu erderara aldatzeko. Aurreiritzi horiek edo batzuetan parean dugun persona horrek erdaraz egiten duenean ez du esan nahi guk erdaraz hitz egin behar diogunik edo guk erdaraz hitz egitea nahi duenik, baizik eta bera erosoago sentitzen dela erdaraz hitz egiten duenean edo gaztelaniaz hitz egiten duenean. Bi aktore nagusi egongo dira, ahobiziak eta belarriprestak. Ahobiziek 11 egun horietan ahalik eta gehien erabili nahiko dute euskara eta euskara erabiltzeko gaitasuna izango dute. Belarriprestek euskara erabiltzeko gaitasuna ere izan dezakete edo behintzat ulertzeko gaitasuna. Hauek dira benetan garrantzitsuenak direnak egitasmo honetan. Egitasmoa ongi ateratzeko 3 belarriprest egon beharko dute ahobizi bakoitzeko. Beraiek esaten dutena edo adierazten dutena belarriprest direnean da haiekin nahi duen guztiak 11 egun horietan zehar euskaraz hitz egin ahalko duela. Hori da beraien konpromisoa. Eta gero erosoago sentitzen direnean euskaraz hitz egingo dute, hala erdaraz hitz egiteko askatasun osoa izanen dute. Ni belarriprest naiz eta euskaraz ikasten ari naiz eta euskaraz hitz egiten du gutxi, baina ulertzen dut hala. Ni Hugo bezala euskara ikasten ari naiz, ulertu dut, baina hitz egin pizka bat. Ni saiatu naiz nire alaba, etxean saiatuko naiz hitz egin pizka bat, baina zaila da. Gu berriz, bagera ahobero, ez? Eta kanpaina hori sustatzea arren, egongo gara prest 11 egun horietan, eta aldez aurretik baita ere, zuei bultzada bat emateko eta jende baita ere animatzeko euskaraz egiten. Aldaketa bat suposatzen du bi zentzutan. Alde batetik aldaketa suposatzen du zentroan jartzen dituelako edo garrantzitsuatzat hartzen dituelako euskaraz ulertzen duten pertsonak, naiz eta hitz egiteko gaitasun osoa ez duten edo zenbait egoeratan eroso sentitzen ez diren euskaraz ulertzeko gaitasuna duten pertsona horiek jartzen ditu zentroan, alde batetik hori da aldaketa bat, eta bestetik aldaketa da ere zentroan jartzen dituela ere pertsona helduak, 16 urtetik gorako pertsonak. Olako identifikatzaile moduan edo olako txapa edo olako zer eramango dugu eta horrek ere lagunduko gaitu hori, jakiten ia bestea belarriprest edo ahobero den. Vale, entonces si Euskara al día se va a celebrar entre el 23 de noviembre y el 3 de diciembre, mientras tanto, ¿qué podemos hacer? Orduan bitartean egin dezakeguna da lagunen artean jakinarazi zertan doan kanpaina edo zer egin behar den parte hartzeko, sare sozialetan zabaldu, ze orain sare sozialak gaur egun guztion eskura daude eta guztiok baditugu WhatsApp taldeak edo Instagram edo Facebook edo Twitter eta horrela ere edo familia artean edo lagun artean edo tabernan edo jatetxean, lantegian. Euskaraldian parte hartzeko izen ematea egin beharko da, ahobizi edo belarriprest gisara izen eman beharko da,
eta izen emateak egiteko www.euskaraldia.eusen online egin alko dira, edo kulturetxean eta aranetxean arratsaldez, euskara zerbitzuan goizez, eta modu presentzialean izena eman nahi baldin baduzu, urriaren 18an eskolan egingo den jai batean arratsaldez egin alko duzu, edo azaroaren 18an Mutiloa plazan goizean egingo dugun beste festa batean. Pues es más fácil de lo que parece. Nik euskaraz hitz egingo dut. Vale, te entiendo. ¿Probamos en toda Euskal Herria? Euskaraldia. 11 días en euskera. Nos va a unir. Euskara gehiago entzuteko aukera izango duzu. Euskara gehiago erabiltzeko aukera izango duzu. Anima zaitez eta parte hartu. Nik euskaraz, eta zu alba duzu euskaraz, edo bestelaz. Euskaraz erdigan. Behintzat euskara hor dago kalean, ez? Bai. Eta, bueno, eta berak ikasten du, eta guk ere ikasten dugu zenbateko zaila den askotan hizkuntza berri bat ikastea, eta zenbateko alegina egiten duten euskaraz ikasten dutenek eta euskaldun berriek. Noski baietz. Hori da politena ikustea, gertaraztean, ez? Nolako eta entzutea. Euskal Herri osoan edatuko den ekimen bat da, 7 probintzietan, eta Aranguren Arana ere bertan egonen da. Eta guk denok Aranguren Ibarreko partaide bezala horri egonen gara. Mintzatzen eta mingaina dantzatzen euskeraz. Bai. Saiatuko naiz. Oso ongi. Hemen baditugu 3 belarri prest, orduan hauek ere prest daude mingaina dantzatzeko. Bakarrik belarria ez, mingaina ere. Bueno, mingaina ere dantzatu beharko duzu, Atera, behintzat. Saiatuko naiz. Primeran aritzen zaren. Bai. Are erresagoa, Como veis, aquí ya han empezado a perder las vergüenzas de hablar en euskera. En breve llega vuestro turno. ¿Tú qué quieres ser? ¿Ahobizi o Belarri Prest?